Biolentziaz beteriko bizitzak eta egunerokotasun prekarizatuak dira nagusi. Ziurgabetasunetik ihes egiteko tresna gisa, munduko ordenak bere makineria martxan paratu du. Sistema zapaltzaileen proiektu politiko bilakaturik. Iraganeko ordena idealizatu eta gaurko desobedientziak mehatxu bihurtzen dituzte. Ideia erreakzionarioei bide emanez. Ordea, feminismotik, bertze mundu batean sinesten dugulako, araututako ordenari antolakuntza feministaren bitartez erantzuten diogu. Euskal Herria feminista baterantzko bidean, cis-heteropatriarkatuak, kolonialismoak eta kapitalismoak sostengatutako egitura zaharrak desegin, eta orain aldetik eraikitzen diren sistema berrien alde borrokatuko dugu. Horregatik, ezin bertzean, aliantzetatik lanean segiko dugu. Borroka haunitz artikulatu. Gazteok gara mugimendu feministaren motorra, eta antolakuntza kolektiboaren bidez, normak eta ordena desobeditzen segituko dugu. Martxoaren 8 borroka eguna izanik, desobedientziak forma berezitua hartzen du. Kaleak, lantokiak, ikastetxeak eta errepideak aldarri feministaz beteko ditugu. Orai arteko bilera, asanblada, pikete, pintada eta mobilizazioek merezi dutelako. Finean, antolakuntza feministak merezi duelako segiko dugu borrokan. Sistema berri batean sinesten dugu, iraultza erradikal batean, feminista izango dena. Ordenaren kontra, desobedientzia transfeminista.